Kaixo Eiko, zer moduz? Egoak ebaki banizkio. Egoak ebaki banizkio. Neria izango zen. Nola da? Neria izango zen. Neria izango zen. Bai, ondo nago. Txori ikasten ari naiz, zergatik ez. Eskerik asko. Zein da? Egoita zeiun laurogeita ama sortzi. Eskerik asko. Konzertu bat, txikia da. Gurrutxaga? Zer da gurrutxaga? Ez dut ulertu. Zer da? Kaixo zer moduz? Odei. Zure abizena da? Oso ondo. Eskerik asko, lo lamento. Non dago? Egoak ebaki banizkio. Neria izango zen. Oso ondo. Ez zuen alde egingo. Baina zer da? Ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkio. Letra ez da ona. Zergatik. Eskerik asko einaut. Oso jatorra zara. Egoak ebaki banizkion. Neria izango zen. Goazen. Eskerik asko einaut. Goazen. Ebaki banizkion, neria izango zen. Bai. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen. Oso ondo. Ez zuen alde egingo. Ez zuen alde egingo. Kaixo Iker. Goazen. Ez zuen alde egingo. Ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion. Neria izango zen. Ez zuen... zaila da, baina, guazen. Neria izango zen. Neria izango zen. Partekatu nire live mesedez, lagunak. Partekatu nire live, zergatik ez? Astelen artean, no. Bai, astelen artean da gaude. Eta zergatik, konzertu bat. Zergatik ez, ha? Gauean, nola esaten da, barkatu. Nire euskara orain, ordu honetan pixka bat. Nekatuta dago baina. Ez da ezer. Eskerik asko kakaka, oso jatorra zara. Jarraitu nire mesedez, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Eta nire ustez
euskara oso hizkuntza polita da, ederra da, eta zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Ez da? Guazen. Oda nire hizkuntza euskeraz. Goazen. Egoak ebaki banizen. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen. Zergatik ez. Banizkion, Neria izango zen. ez zuen alde egingo, Ez zuen alde egingo, ez zuen alde egingo. Oso ondo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Yes. Oh. Jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Errepikatzen ari da. Baina nonela, Baina horrela, baina horrela. What does he say? ez zuen alde Egingo. baina nonela, Baina nonela. Baina nonela. Ezen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik. Kaixo iliruz, zer moduz, Lander Julen eta Garabduez, kaixo lagunak, zer moduz zaudete. Kaixo Garabduez, kaixo Gabon. Jarraitu nire mesedez, euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Orain, lasai nago eta txori ikasten ari naiz. ez zen gehiago txoria izango, baten alde egingo. Baina nonela, ez zen gehiago txoria izango. Baina norela, ezen gehiago txoriaz. Baina norela.
izango. Oso ondo abesten duzu. Eskerik asko garatu ez? Pixkanaka, nire denbora hartzen ari naiz. Lasainago, baina eskerik asko. Baina norela, ezen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik. Eskerik asko Asier. Partekatu nire live mesedez lagunekin. Zergatik ez. Kontzertu gutxi bat. Zergatik ez. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen. Hango zen, ez zuen lehengo. Ez dut gogorratzen. Aha. Estatu batuarra naiz naia. Baina Donostian bizi naiz, hemen oraintxe. Duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen, euskara ikasteko. Benetan. Eta orain euskaltegian nago, datorren astean hasten ari naiz berriro euskaltegian. Eta bai, gustatzen zait. Eta zu, nongoa zara zu, naia? Jarraitu nire euskara laguntzen, jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez. Bilbokoa zara, oso ondo. Bilbo oso hiri polita da, handia eta polita da, gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Bai, ezagutzen dut. Eta orain, txori ikasten ari naiz. Bai. Ez zuen alde egingo, hori da. Kaixo Asier. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina norela, ezen gehiago txoria izango. Horrela? Eskerik asko, kaixo estupa. Gabon zen, ez duen alde egingo. Baina horrela, ezen gehiago txoria izango. Baina horrela, ezen gehiago txoria izango. Eta nik txoria. Eskerik asko lagunek, jarraitu nire mesedez. Maite, eta nik txoria nuen maite. Berriro, oso ondo. Erraza da. Ciao, Michael Jackson. Zulo. Hori da. Egoak ebaki banizkion,
banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo baina norela ez zen gehiago txoria izango Son txoria izango baina horrela ez zen gehiago txoria izango baina horrela ez zen gehiago txoria izango eta nik txoria nuen maite eta nik txoriaz nuen maite eskerrik asko Intza kaixo Garrasi zer moduz zaude barkatu nire euskera oraintxe pixka bat nekatuta dago barkatu baina hemen nago eta abesten ari naiz. Bizitza polita da. Goazen. Eta abesti oso polita ikasten ari naiz. Zergatik ez. Konzertu gutxi bat. Egoak ebaki banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo Egoak ebaki banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo baina horrela ez zen gehiago txoria izango baina horrela ez zen gehiago txoria izango eta nik txoria nuen maite eta nik txoria nuen maite lehen aldiz lagunak Egoak ebaki banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo Egoak ebaki banizkion neria izango zen ez zuen alde egingo baina horrela ez zen gehiago txoria izango baina horrela ez zen gehiago txoria izango eta nik txoria nuen maite eta nik txoria nuen maite txoria nuen maite la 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 Goazen nire estiloa. Egoak ebaki banizkion neria izango zen ez
ez zuen alde egingo. Berriro. Egoak ebaki bainizkion, beria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina horrela, ez zen gehiago txoria izango. Baina horrela, ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Eskerrik asko Intza, partekatzeagatik. Nola esaten da? Gracias por compartir. Partekatzeagatik, ez da? Bai, partekatzeagatik. Eskerrik asko partekatzeagatik. Jarraitu nire mesedez. Zergatik jarraitu nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta pixkanaka euskera ikasteko dut. Partekatzeagatik, eskerrik asko Iker. Eskerrik asko Garrasi, oso jatorra zara. Eskerrik asko partekatzeagatik. Bai, pixka bat. Euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Oso abesti polita da, Hau da, nire lehen aldiz abesti euskaraz ikasten dut. Eta zer nahi zazu, zer nahiago duzu. Ona ala ez. Beste ona aukeratu duzu. Zer da aukeratu, Iker? Barkatu. Aukeratu. Abesti ona aukeratu duzu. Aukeratu. Has elegido. Aukeratu. Bai. Oski. Bai. Zer moduz Garrasi? Nongoa zara zu? Gasteiz? Gasteizkoa? Hau da nire lehen besti euskeraz. Gasteizkoa zara, oso ondo. Non bizi zara? Ni estatu batuarra naiz. Mexiko berrikoa naiz zuzenean. Mexiko berria Texas eta Arizona artean dago, baina duela 20 urte. Ikasi nuen nire abizena zuniga Euskal Jarrikoa zela, eta duela urte bat Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikasteko. Bai. Eta posten naiz hementxe Euskal Herrian. Egunero mintza praktika egiten ari naiz TikToken live. 2 eta 3 irutan. Baina batzuetan, gauetan, TikTok liveen nago ere bai. Kantatzeko ala praktikatzeko.
Eta bai, eskerrik asko etortzeagatik. Azeliko da, bueno, bai, non bizi zara. Txo primera, eskerrik asko miko lo miu. Noski, prest nago. Partekatu nire live. Kantatzen berriro. Nire bestiak inglesez daude, baina etorkizunean beste euskeraz edatzen nahi ditut. Beste bat euskeraz dut, baina ez da bukatu. Beti nahi, no. Ez dut gogoratzen akordeak. Beti nahi du. Beti nahi du. Beti zurekin egon nahi du. Beti nahi du. Eskerrik asko, Iker. Baina hau da nire abesti euskeraz. Baina ez dut gogoratzen. Abesti non daude. Bagian hemen. Bai. Bai, hemen daude. Magia! Bai, ikolomi, hau da nire lehen bestia euskeraz, baina ez dut gogoratzen akordeak. Hori da. Hori da. Beti nahi du. Beti nahi du. Beti nahi du. Beti egon nahi du. Beti zurekin egon nahi du. Zer polita da bizitza, elkarrekin zuaitz artean. Lagunak bihotz inguruan daude, etorri nirekin basora. Beti nahi du. Beti nahi du. Beti egon nahi du. Beti zurekin egon nahi du. Zer polita da bizitza, elkarrekin zuaitz artean. Lagunak bihotz inguruan daude, etorri nirekin basora. Beti nahi du. Beti nahi du. Beti egon nahi du. Beti nahi du. Beti zurekin egon nahi du. Beti nahi du. Beti nahi du.
hori da oidek. Oidek, hau da nire lehen abesti euskeraz. Kaixo Scott naiz. Kaixo Maider, kaixo Miko Lumiu, kaixo Asier, kaixo Garazi, kaixo Futbol edetz la hiruehun berrogeita zortzi. Kaixo Maider, kaixo Bedi, kaixo Enara, zer modu zaudete, kaixo de la calle. Ni kaixo Scott naiz, eta kaixoak eman. Zer modu zauden, ni posten naiz primera nago, eskerik asko. Zergatik etorri zinen Euskal Herrira, euskara ikasteko, zuzenean. Kamera garestia duzula ikusten da, nire kamera ona da, eskerik asko. Kamera garestia duzula ikusten da. Onena da, me sigue. Bai, eskerik asko. Garrantzitsua da, hitz egiten zurekin, Iker, horrega eta garrantzitsa niretzat. Jarraitu egiten dit. Eso. Osondo. Baina, jarraitu nire, Jarraitu nire euskara ikasten jarraitzeko lagunek. Eta partekatu nire live. Zergatik ez. Bueno, eman abestiak euskeraz, improbitzen ari naiz, edo zer gehiago, abesti gehiago, baina nire ustez, txori, oso polita da, erraza da. Berriro. Egoak ebaki banizkion. Esta vez sin letra. Egoak ebaki banizkion. Egoak ebaki banizkion. Egoak ebaki banizkion. Egoak ebaki banizkion. Neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion. Neria izango zen, baina horrela, ezen gehiago txoria izango. Baina horrela, ezen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Eskerik asko, Galder. Eskerik asko partekatzeagatik. Egoak ebaki bainizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki bainizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina horrela, ezen gehiago txoria izango. Baina horrela, ezen gehiago txoria izango. Eta ni
Hori da. Oso polita, oso abesti polita da. Bueno, lagunek, eskerrik asko etortzeagatik. Orain, lo egingo dut. Eta bihar ikusiko dugu nire mintza praktikan. Mesedez jarraitu nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta Gabon iker. Bihar arte, agur lagunek. Agur. Agun Mikolo Mimu. Gabon, agur. Nire placer da. Eskerrik asko. Agur.